Egunon, ongi etorri beste bideo batera. Lato fanaien amaiera artistikoekin jarraitzen dugu. Hau ere, nolabait gazteluen amaiera da, naiz eta zaldia ere euki txuriek. Argi dago irabazteko, zuriak bere eseko peoia korratu behar duela. Eraz lehenengo mugimendua erraza da, ere zazpi. Pentsa esakegu beltzak, gauza berdina egin dezakela. F2. Baina, txuriak lehenago koratuko duenez, abantaila duka eta berak emango du mate lehenago. Adibidez, gaztelua H5 jake, erregea 6, E8 dama, F1 dama, baina dama C6 jake, erregea A7, dama C7 jake, erregea 8, eta orain gaztelua A5 jake, eta horrego mugimenduan mate izango da. Dama 6, gaztelua 6, mate. Beraz, E7 eta gero, koroazioa oztopatu egin behar. Gaztelua E4. Eta hemen irabazteko mugimendu bakarra, zaldia C4 jake. Noski, zaldi hori ezin da jan, E8 dama delako. Beraz, beste zuz ere egin behar. Eta erregeak aukera bat baino gehiago dauk. Argi ikusten da, P5 ezin dela jun, zaldia D6 jake, errege B4 edo errege A4 berdinak dira, orain magia dator. Eta hau da, akaso, gehien gustatzen zaidan aldaera. Zaldia E5. Gaztelua E5, gaztelua H4 jake. Eta orain, betzak ez daka beste aukera, baina 5. hilarera jutia. Adibidez, erregea C5, gaztelua H5. Gaztelu hiltzatuz. Noski, errege D6 juten baldin bada, gaztelua E5, gaztelua H5 eta gero E8 dama da, eta hau irabazita da. Ze beste aukera duka zaldia C4 eta gero? Ba, errege A6. Orain gaztelua H6, berriro B5 edo B7 zaldia D6 da, jake, B7 ere zaldia D6 jake, beraz, aukera bakarra, errege A7. Eta berri dator, magia pixka bat. Zekatik. Berdin, zaldia D6. Gaztelu hori metxatuz, eta koroazioa bermatuz. Bi aukera daude hemen. Noski, gaztelua E7, zaldia C8. Jake. Eta gaztelua jango du zuriak. Ze beste aukera dago hemen, balenda bezi jake matea, gaztelua E2, errege C3, errege E7 berdin, zaldia C8, orain F2, gaztelua F6. Eta berdin ezin da E7 kopia jan, doblea delako. Urrengo mugimenduan koroatuko du, eta zuriak irabaziko du. Eskerrik asko hor egoteagatik eta horrengo bideo batera arte.